bideo honetan Google Apps eskaintzen duen erreminta berri bat ikusiko dugu. Google Drive dago eta elkarlanerako oso erabilgarria izan daiteke. Hain zuzen ere, zereginak banatzeko tresna interesgarria delako. Hasiko gera holako dokumento batetik. Suposa dezagun, hau dela, proiektu bat planifikatzeko bilera baten emaitza. Gauza gehiago zitezken hor, baina laburtuta. Hor agertzen dira parte hartzaileak, data eta lanbanaketa. Eta badira, bi zeregin, bi pertsonei esleituak. Bata dokumentuaren jabea, lehenengoa, eta bigarrena beste pertsona bat. Hemen, egingo duguna zera da. Hartu, edo zereginaren testua, edo arduradunaren izena, zerbait hola selekzionatuko dugu hortik, eta hemen eskubian agertzen da gehitu iruzkina ikono hau. Hor klik egin, eta bertan idatziko dugu, edo oazen pizka bera hobeto ikusteko, edo plus, edo arrabola, eta agertuko zaizkigu gure helbideen kuadernoan edo gure kontaktuetan ditugunak. Aukeratuko dugu, eta hori idatziko dugu nahi duguna. Hau da, zure zer egina. Eta hori idatzi ala ikusiko dugu hemen azpian agertu dela. Esleitu izena bi erabiltzaileari. Hemen azpian, aipatzen duzun jendea eztabaidan gehituko da, eta jakinarezpen bana bidaliko zaie posta elektronikoz. Klik egin, eta esleitu. Egina. Izena, bi izenekoak jasoko du korreo bat informazio honekin. Oazen bestearen kontura jun baino lehen, oazen ikustera nola egiten den kalkulu horrietan. Kalkulu horrietan gauza bera egin genezakeen. Hartu gelazka bat, eskubiko botoia, txertatu iruzkina, eta hor plus, eta aukeratzen dugu izena, nahi duguna idatzi, eta esleitu. Egina dago, horrela geldituko da. Eta badin bada, presentazio batean, hau da lehenotik leheno egindako bat, kendu ingo dut, eliminar. Eta orduan, hemen diapositiba honetan dagoela, hemen añadir komentario, klik egin, eta kasu honetan arrobarekin ingo dut, asignar. Bueno, orduan, orain joango gara beste kontura ikusteko nola jaso dituen komunikazioak. Dena dela, pazientzia pixka bat eduki behar da. Hau ez da berehalakoa, 5 minutu edo kostatzen zaio. Orain gaude beste pertsonaren kontuan. Orain di bakarrik jakinarazpen bat hola jaso du. Klik egingo du bere gainean. Eta hemen agertzen da ekintza elementu bat esleitu da. Hako proiektu dokumentoan, hemen blogak sortzeko, kudeatzeko ikastobra bat bilatu. Hau da zure zeregina, zuri esleitu zaizu. Erantzun dezakegu. Hemen, ados. Lanean jarriko naiz. Bidali. Eta bestean, proiektuaren bilera honetan, hemen azpian gehitu ingo da
komentari hori, iruzkin hori, elkarrizketa honi. Behin lan hori eginda, genezaken ireki, eta gero hemen bertan, agertuko da, honi esleitua, zu, eta behin eginda, hemen klik egingo dut, eta egindako gisa markatuko da, eta ezkutatu egingo da. Egina. Bestera juten bagera, hemen iruzkinetan, ikusiko dugu hemen dagoela, elkarrizketa hori, egina bezala, ireki genezaken nahi izan ezkero. Beste biekin, berdintzu izango da. Esan bezala ez dira berelakoan iristen, ja, dagoeneko hemen daude, eta gauza bera egingo genuke.